aitortu dizuegu edo zin egin dugu, gaur arte eszenikoen agendari ere begirada bota bar geniola, eta, bueno, ez dakitola ikaragarri pozik egoteko moduko momentuan bagaren, baina okerrago izan gara, saio abiatu genean desente okerrago ginen oiana, eta nik uste badela, ez, postekoa, agenda luze xamarra, geratzen zaigula ikustea, herri ezberdinetan, gaur bertan, bihar, asteburuan zehar badela zer gozatua, dantzari, antzerkiari dagokionez, eta badugula, ez, zer kontatua. Bai, luzea, eta nik uste dauden gauzetatik guk apur batzuk besterik ez ditugu ona ekartzen, beraz, are luzeagoa ere bada. Orduan bai postekoa da, eta asteburu honetan gainera nik uste gaur Euskararen nazioarteko eguna izan da, ez dakit horrek egin ote duen, baina ikuskizun asko daude. Eta horietako batzuk aipatuko ditugu, bai? Gaurko adibidez, gaurko proposamen ezberdina daude, baina guk hauetako batzuk aukeratu ditugu. Gaur, arratsaldeko 7:00, eguerdian ere izan da emanaldia, baina guk 7:00 esango dugu. Tartean teatroaren Ez dok ero aurkeztuko da berriz ere Oñatin. Bai, honi buruz aritu ginen, Mikelekin, Patxorekin, hemen egon ziren gurekin, eta obra interesgarria eta divertigarria segurazki. Horrez gain, gaur, Kukaik, joan den igandean Victoria Eugenian aurkeztu zuen Nui Illa, ikusteko aukera ere izango da Bilbon, Arriagan. Aipatu genuen, Sarrion Handiaren olerki batzuk dituela oinarri, lan honek, eta oso lan politia da. Eta gainera justu atzo, Sarrion Handiaren bideo bat ikusteko aukera izan genuen, bere liburu berria aurkezten zuena, gauzak direna balira, beraz, beste aukera bat lan ederrau ikusteko. Horrez gain, gaurko ere, aukeran konpainiak, biz hitza aurkeztuko du Diman, eta horrez gain gaur bakarrik ez, asteburu osoan zehar arituko dira, uste dut ez dela gaur. Gaur Maurizianaz ikuskizuna. Maurizia, begira, honik uste nuen bizitza zela gaur. Bide batez agortu egingo dugu, sorpresatxoa genuen hemen gordeta, baino, edu muru amendiaraz, ongietorri bigarren kafera. Kaixo, arratzaldeon, deskarrik. Boligrafo atera eta segi adi besteren bat eskapatzen bat zego. Nastuko gara. Zuzendu beharko gaituzu. Beraz, Mauriziaren emanaldia aukeran konpainiaren eskutik Diman, eta abenduaren 5 hor bai, sopelan. Sopelan gaude, kurtxo aretoan, bizitzarekin. Gero aztertuko dugu bizitza edu muromenderiazekin, baina baditugu biharko ere hainbat proposamen, oia? Bai, bihar Simplicissimus, kabareta ikusteko aukera izango da Zumarragan, 8 eta 4 eta abenduaren 5 larun batean arratsaldeko 7 Usurben egongo dira. Horrez gain, joan den astean hemen izan genuen La Pulga, bere azken lanaren inguruan aritzeko, Gorria lan honi buruz aritu ginen, eta beste hainbat gauzari buruz ere, eta gaur egongo dira Astigarragan, eta bihar Basaurin arratsaldeko 7. Horrez gain, Zaldi Urdinak ere badauka bere biratxo asteburu honetan, bihar Gazteszenan egongo dira Donostian arratsaldeko 7 eta larun batean Zizur Nagusian, Nafarroan arratsaldeko 8. Ostiralerako beste proposamen bat, irabazi Jon Plazaolaren lan hau, Etxarrian Anazen ikusteko aukera egongo da arratsaldeko 7 eta igandean berriz Sopelan 7. Horrez gain, Arnaz hartu nahi bat duzu, musika pixkat igoko dugu, jana, zizara. Jarrek musika pixkat. Zenbat kafe hartu dituzu gaur? Bat ere ez? Bakizu ni ez naiz oso kafezali? Badut nik bigarren kafeko lantalde bat ere kafetero ez den hau. Maite ditut ala ere ez pentsa. Hori dena egingo genuke guk ere ez da? Bai, karo. Dana. Vale. Juri etzegoen adita ez da kontrolatu zean duen hitzak. Ez. Adi, hon behar dago, Juli, clapping, laughing, dancing, zer gehiago esan du? Spinning. Hostakit, baino. Bueno, oiana, segi lasai, arnaz hartu bali maduzu, segi lasai. Hartu dut. Andoni Mutiloaren Esnatu naiz, kabareta hau ere, poltsiko antzerkian aurkeztu zana, eta orain bere biratxo egiten ari dena, honek ere asteburu honetan zehar emanaldi ezberdinak ditu. Gaur, Muskizen egongo da, bihar seguran, eta larun batean Ezkio itsason. Beraz, ikusten da, jendia badabilela alde batetik bestera. Larun baterako futbolistok, Zuaitz Gurrutxagarekin Azkoitien atxaldeko 7 eta igandean berriz, Ikimilikliklik, Gernika Lumon egongo da atxaldeko 5. Eta maitzeko zubi edo jaiegun hauek tartean ere baditugunez, badatorren aste artean Ez dok 3
Euskal Herriko musikaren historia musikatu hori edo mutrikun egongo da 6etan, tartean teatroakena, eta asteazkenean ere, hasi dira ematen du gauzak eta mugitzen egunero, eta asteazkenean erradikalak ginen, Deustuko udaltegian izango da arratsaldeko 7:00. Asteazkenak ere gehitu behar dizkiogu, arte eszenikoak gozatzeko, asteko agenda horri. Aipatu ditugu ikusteko daudenak eta ikusteko dauden horien artean, batzuetan edo batean behintzat murgiluko gara, dagoeneko aurkeztu dizuegun pertsonaiarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Girontan aurkeztuko dugu ba. Edu Muruamendiaraz, Bergara, dantzari, koreografo eta aukeran dantza konpainiaren sortzailea. Txikitatik erakutsi zuen bere dantzarako grina. Bere oinarrizko formakuntza dantza tradizionala da. 18 urterekin Donostiako eskola dantza taldean sartu zen, eta han eman zituen ondorengo urteak, nazioarte, naiz estatuan bidaiatuz. Euskal dantzaren arloan sari ezberdina jaso zituen 1984, 85 eta 86 urteetan. Gipuzkoar aurreskuko eta dantza solteko Euskadiko txapelduna izan zelarik. Txapelketetan egindako lan bikainaz gain, asko izan dira egindako lan ezberdinak. Donostiako zinemaldiko dantzari ofiziala izan da hainbat urtetan. Kepa Junkera, Oreka Teixa musikariekin edota Euskadiko Gazte Orkestrarekin elkarlanean aritu da. Carlos Saura zinegile ospetsuaren Iberia filmean parte hartu zuen. Lucia Lakarra edota Igor Jebrarekin estenatokia partekatu du. Baita Crystal Fightersekin ere. Mila 1987an Aukeran dantza konpainia sortu zuen. Dantza tradizionalaren eta garaikidearen mestizajean oinarritzen dena. Horretarako, zenbaitetan musika eta dantzara tradizionalaren erritmo bizia hausten dute, pausoak mantxotuz edota deseraikiz. Konpainiaren lanen artean honakoak ditugu. Sutargi, izena duen guztia omen da, bideak, Gernika, Mihise gaineko dantza, Jaialai, Burnia, Geltokia, Fusioak, Maurizia, Aukeran 20 urte, edota Biz hitza. Lan hauetaz gain, hezitzaile gisa ere aritzen da Edu hainbat dantza eskolatan irakasle. Euskal Herriko herri naiz atzerriko dantza eskoletan. Esate baterako, Pariseko eskualdeko kontserbatorioan ere aritu izan da. Horrez gain, dantzaren sentsibilizaziorako hainbat proiektu bultzatu eta zuzentzen ditu Urnietako Sarobe arte eszenikoen gunearekin elkarkidetzan. Gaur Euskararen nazioarteko eguna izanik eta Aukeran konpainiako azken lanak gaiarekin harreman zuzena duenez gurera ekarri dugu, honi buruz eta bere ibilbideari buruz hitz egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Edu Muruamendiaraz. Ongi etorri, bai, arratsaldeon. Eskerrik asko. Ez, gelditu naiz fiskatola, hainbeste historia guztiarekin da, gelditu naiz pixkat harritua horregatik nagoela. Baina egia, ez? Bai, egia da, baina ez dakizula hainbeste gauza egin dizunik. Bai, egin dituzu. Bai, azken finean, nabaritzen da, ez dezula zera konturatzen, zenbat gauza egin dituzun zure bizitzan da, bai. Ona, zure bizitza propioak harritu zaitu. Bai. Ez nekilako hainbeste gauza. Zure ispilu profesionalaren aurrean jarri zaitu. Bai, eskertzen dizu. Lehenengo galdera nik egin ohi dut, kafezale bakarra ni naizelako, eta horrela egokitzen zaidalako. Saio hontan eta kafe hutsa deritzon tarte hontan, arte eszenikoen protagonistak gurera ekartzen ditugu eta galdetzen diegu. Baina nik erantzuna badakit kasu hontan, dagoeneko kafea ere hartu dolako Edu gurekin, kafezalea zara, bai ala ez, hori izaten da galdera. Kafezalea naizen, azkenengo balada hontan, bai. Hasi nintzen, ez dakit konfinamentu ondoren, o konfinamentuan hasi nintzen kafe hartzen, eta bai, baina hartzen ditu dana Amerikan, la pixkaturra gehiagorekin. Baina bai, lehen nintzen igual
teia geloako gauzak eta poleok eta ez dakiz zer, baina gero hasi nintzen ez dakiz zergatik konfinamentuan. Bai, Kafe hartzen, dagoen kafe hartzen. Badago beraz involuzio mota hau. Ikusten Hau ez dugu askotan ikusten, Kafea utzi eta infusietara murgiltzen dara, ez? Ni alderantziz ez dakit, igual gerriz buelta mango dio, ez dakit, oantxe olako gauza dira. Ez que 2020 hontan dena bat. Bai, espero deta lehen bukatzen dan, eta batian izango izute hasi naizela tiaren eta olako infusioekin. Bueno, komentatu dugu biz hitza lana, horrekin zabiltzatela orain ere, eta zuen sinopsian jartzen du ez, Fernando Aire Salvator Urepeleko artzainak esan zuela, herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Bai. Nola kontatzen da, Euskara Batuaren historia kontatu nahi izan omen duzuela honetan, nola gorputza, bai, hori da. Bai, oso zaila izen da. Eskerrak horratzetik ero atzean aurrian dagoela beti xabipaia. Eta beraren eskerre oso gidoi polita inzigun. Eta eskerra berari hau atera da aurreraka. Historia da oindala 2018an, atera zen posibilidad hau ateratzeko aurreraka ateratzeko, ez? Eta ni garbinekan nahi nula xabi gidoia egitea, porque pentsatzen bera dela pertsona egokiena hau kontatzeko. Berak onartu zuen erronka txiki hori, berantzako oso txikia niretako handia, berantzako oso txikia, eta kriston gidoia egin zigun. Bialdu zigun gidoia meren bidez, irakurre genuen, esan nuen, Xabi, hau da, marabila bada. Ze momentu batean, 5 o 6 o 7 horritan, zelan indezun, kristona, india zegoen ikuskizuna. Bai, Bai. Segertatzen da, gero hori aurrera eraman behar dezula. Eta hori zen erronka, hori zen nundikan nora. Osea, oso garbizekan, Xabi, zen nahizun kontatzea, nola kontatzen dan hizkuntza bat, konkretuki nola sortzen dan hizkuntza bat, edozein hizkuntza, baina gero, konkretuki, euskeraz nundikan zijoan, euskalkiak, berak garbizekan, ze euskalki nahi zitun erakuste ikuskizunean, ze gertatu zen euskalkirarekin gero, eztabaida txiki bat egon zela, bere garaian, denak euskeraz egiten genula, baina pixkat atazko egon zen hor, eta erabaki potente bat hartu zen, o dena bideratu Euskara Batura, ero bestela Euskarak desagertuko zian, segurazki, porque bakoitza bere erara joango zen da. Eta hori izan historia guztia kontatu behar genula. Karo, baina hori dantzaren bidez oso zaila izen da. Niretako oso zaila izen da. Baina bai, beste lan desberdin egin deula baita ere, ez? Barrutikan atara ditugun sentimentu pila bat izen dira ikuskizun honetan. Eta, uste dut, gero berarekin hitz egin ondoren, uste dut asmatu dugula berak nahizula, berak kontatzen zigun guztia nahiko ondo atera dugula estenatokira. Hau badakizu, azken finan lan talde badela, kriston lan talde badagola. Erronka nahi genuen baita ere zerbait ezberdin egitea, eta horretarako musika behar genuen. Eta musika esan genuen, oinarte, aukeran egia 20 urte inditu, trajektoria bilbide luze badaka, badaki nungean oso ausartak eta nungean oso komodu dantzatzen, gure burbujan oso ondo ginean, ez nahi genuen zerbait ezberdin egitea, eta horretarako, Aitor Etxeberriarekin kontaktu jarri ginen, da prez egon zen aurrera eramateko. Karo, ze gertatzen da, igual Aitorrek beste konzeptu badakala musikaldetikan. Eta, klaro, oso konzeptual, oso musika oso gu bintzen nire neagon oso ohitua horrelako ritmotan dantzatzia, ez? Eta horregatik beste erronka poli bat izen delako, eta, ezten daite mandaldia ematen diola, beste punto desberdina, ez? Era musika zuzenean jotzen du, esaten deten bezala ikuskizuna beti biziri dagoela, beti desberdina izango dela, ikuskizuna desberdina dielako. Musika, segun ze egoeran dagoen musikoak joko ditu akorde batzuk, beste batzuk, eta dantzaria baita ere, azken finean laneko espektakulo bada, segun ze sensazio dakan zure alboan dagoen dantzaria, segurezki gauza desberdinak aterako dela, eta horregatikan ikuskizun hau niretako azkena, hau hitza,
desberdina da besteekin. Besteak koreografia korrelak egin behar ditugu, eta hau da, desberdinagoa. Askatasun gehiago da improvisazioa. Dakazu, bai, eta azken finean, larun batien dantzatu diku 5 dantzari, baina urrengo emanaldian beste 5 dantzari dantzatu dezakete. Beraz, desberdina izango da. Orduan, bueno, beti biziri dago. Erronka polita, usten eta aurrera eman degula, bintzat, hor gauko posi gaude. Eta bai, eskerrak eman behar diete hor lan taldean, da orduan jende guztiari ez. Eta usten dut Xabik asmatu zula bere garaian, da Itorbe baita ere asmatu zula. Eta, bueno, baita ere dantzariak hor gaudela, eta jende atzeko jende guztia. Eta zuk izan dezuna oso zaila da, gorputzaren bidez, hizkuntzaren bat aurkeztia, usten eta asmatu degula. Bai, Arkaitzkanuk ere behin galdera bat dantzari bati hemen luzatu zionez, berarentzat hitz bidez gauzak adieraztea, bera hortan ohitua dagoela, baina gorputzarekin nola adierazi eta are gehiago hizkuntza baten historia, ez, gorputzarekin. Eta gero bakoitzak, zuek ikusten dezute emanaldia, eta segurazki zuen iritsia desberdina diela, eta bakoitzak aterako dula bere, eta hori, polipolita da, ez? Baina bai, usten dut nahiko garbi ikusten dila pausuak, nola, berak garbi dazka, gainera bazekin euskalkiak, berak aukeratzen ditu 4 euskalki multzoak jartzen ditu, ez? Bizkaikoa, Gipuzkoakoa, Iparraldekoa eta Arabakoa, baina eta bera badaki nundikan, ez, herrialde bakoitzan euskalki pila badaude. Baina berak bazekin zergatik nahizun, igual Gipuzkoako nahizun, igual barruko euskalki hori. Berdeago dagoela, ez dakit, hortika. Bizkaien basekin nahizula kostaldeko zerbait, porque Kantauri itxasoak harreman asko dauka euskal kulturarekin, da horregatik bera badaki, garbi. Orduan, areaka junginan, orduan, esan edozein euskalkia baizik, eta nahizun handikon. Arabakoa berdina, Arabakoa nahizun, zergatik Araba, baina Riojako horko Arabako hortikan, gorrilla, ez dakizer, ardoa, berak, eta gero Iparraldekoa baita ere, euskalki pila badaude, baina, berak aukeratu zuen, esan zeguna, erreministentziak, Europar erreministentziak sekala, eta, eta hori garbi sekala, estenatokian adierazteko kolorea jarri zituen. Eta koloriak. Orduan, Bizkaieran, ze kolore jarriko zuen, me imagino que zuek botatzen zuet. Esan dizuet ere historiarekin, ze kolore jarriko. Gorriruntz botago nuke, ez? Bizkaian gorriruntz edo urdineruntz, du daukaz? Itxasoarekin, urdina. Lehen esan dut Gipuzkoan, esan dizuet berdea. Bai. Gorria esan dugu Araba. Bai, ardoaren. Ardoaren kolorea. Eta gero Iparraldekoa, porque berak bere historia kontatzen zigun da supergarbi eta superondo, horia jartzen. Eta gero denak batzeko jartzen du txuria. Gutzako euskara batua txuria da. Adosten duen kolore guztik. Eta orduan... Biratu pixka mikrori goruntzi du. Hola, bako isamar utzi dizugu eta... Eta nahiko garbi utzi zigun, gure bintzat, eta osten dut jendiak ikusten duen emanaldia baita ere. Eta gero euskalki bakoitzak daka bere, hitzak jartzen ditu, eta, gaizoak garbitzeko pixka bat, ez? Baina... Ni naiz zoiena dantzan aditua, eta pixkate lokaztian sartuko naiz akaso, baina euskal dantzak edu badu euskalkitik zerbait alegia, badituzue, ez xuletino hartzen badugu, edo kaxarranka, edo arratiako dantzak, lurralde bakoitzak baditu bereak, ez? Hori ere izan da sortze lanean ardatzetako bat? Bai, noski. Gainera, behar genunana zan, azken finean, igual, ni ohituta nago, igual ikasten badet, txuberako dantza bat, azken finean, nerera bialtzen, nerera gana ekartzen dut, ez dakite, igual estiloa galtzen detela, ez? Nola dantzatzen dan bere... Orduan, gure lana izen zan hori, ez? Nahi genula nola dantzatzen zan lekuan bertan, beraz. Orduan, hango jendiarekin lan indegu. Hori gure gana ekartzeko eta bintzat beste puntu bat emateko. Orduan hori izen zan erronka gutzako. Azken finean, bai, gu bintzat dantzariak eta Bizkaiko dantzatzen ditugu, baina azken finean ikusten badezu, estruktura aldetikan, erostira aldetikan, igual nahiko eta
desberdintasun asko daude. Eta hori izan gure erronka, bai? Orduan, Bizkaiara zen genuen, bai, igual kaxarrankaz, nola dantzatzen dan, areak ajun behar dugu, hori ikasi behar dugu, nola nundikan dan, xuberako da, hori izan, erronka eta hori zen da, eta, bueno, hori lan polita izen da, baina zaila. Bai. Eta estiloak aldatzea, gure estiloak, orrun, barneratu behar dituzu beste estilo batzu. Ni oso gustorenago bere estilolaekin, baina, karo, alzaten dizut, hau aldatu hemendikan, karo, tierra tragam esaten dena, eta orduan, bueno, hori da. Baina, bueno, hor dago. Hemen teknikariak goraipatu eta gure etzearen oso zale garen ez oiana. Fitxa teknikoari biztazoa gota barko diogu, edu Murumendiarezek zuzendu duen lana, Ainhoa Ayerbe izan da estena zuzendaria, aipatu dugu, Gidoia Xabi Epaiak egin duela, entzuten ari gara, beti da edozein aitzaki balekoa guretzat Aitor Etxeberriaren musika entzuteko. Argiztapen diseinua Carlos Solanok egin du. Dantzariak Maier Murumendiaraz, Unai Balerdi, Unai Iraola, Naikari Sánchez, Uxue Sánchez, Claudia Talavera, Ane Etxeberria eta Daniel Serrano. Eta jantziak Oskar Armendarizek osatu ditu. Hemen, dantzariak noski garrantzitsuak, baina argiztapen jantzitegi lan hori ez. Nik esaten den bezala, lujo bada horrelako jendearekin lan egitea, eta azken finean horra agertzen dira izen batzuk, eta beti ikusten ditugunak, beti agertzen dienak, ez? Dantzariak kasu honetan, baina bai jendea, barruan da jende importantea eta niretako oso garrantziko. Jantziak egin ditu Oskar Armendarizek, dara magula azkenengo ez dakiz ematu urtetan berarekin lan egiten, eta usten dut asmatu dula, zero, ikuskizun honetan jantziekin, beti asmatzen du, baina usten dut ikuskizun honetan oso jantzi minimalistak egin ditu, baina oso egokiak, bakoitza bere ze zanaietan oso ondo jarrita da. Carlosek, bere azken finean, ikuskizun bada, importantzia asko ematen diogu argiei, bentsat aukeran beti eduki du horrelako eta kriston lana inditu bai argiekin da bai bideoarekin, porque bideo botatzen ditugu batzutan, eta berak asmatu dituen gauza guztik. Orduan, beraz, bai, dantzariak agertzen dira tokian, baina gero atzian jende asko behar da horrelako emanaldi bat, horrelako ikuskizun bat prestatzeko. Esan duzu lan hau besteekin alderatuta desberdina dela, aurrekoetan agian koreografien kontuan, nik hori jakin nahiko nuke pixkat. Nola izan da lana Aitor musikari eta dantzarien artean? Askatasun osoa dute ikuskizunean bertan? Improvisazioa normalian pauta batzuk daude, eta movimentuak, ez da bakoitzak bere movimentua, ja barneratzen ari dira, eta gaur dantzatzen badezuzuk, gutxi gora bera badakizin behar dezun. Dantzatzen badu beste zeo zer aterako du. Horregatik handa, ez? Baina gero pauta batzu segitzen ditugu, denak elkarrekin segitzeko, azken finean. Baina bai, sobre todo lehenengo 15 minutuak nahiko desberdina dira, eta bakoitzaren barruko atera behar dezula, hori da hizkuntzaren sorkuntza nundikan, orduan hori da bakoitzaren historia, ez? Badakit lau bokaletan oinarrituta dagoela historia gogu, harri larri, zerri berri, horrek, eta hortikan bakoitzaren aberse ateratzen, nik esaten maizut, hoien aberse ingo diazun arekin, igual hori nigo esango dit beste historia bat, bakoitzaren historia, ez? Eta musika bajartzen dizu, eta atera. Uste dut, artearen sortze improvisatuan badaudela, kaso entzuleak olako aurriritziak izan ditzake, eta improvisazioa utxetik agertzen den zerbait bezala ulertu da eta gaizki ulertu da. Jazz musika improvisazioa da. Jazz musikan musikari guztiak harmonia eta oinarriaren barruan daude, ez da? Improvisazioa esaten deuna, improvisazioa zingongo da, emendikan datatzen manaiz, eta ez dakit zin, hori da, improvisazioa. Baina bentsat hor... Bertsolariak ere improvisatzen du, baina landu ditu herrima batzuk, neurri batzuk. Aztien zehar kriston lanak, hor nupila sartzen ditugu, beraz, improvisazio entre comillas ez duten dena. Baina gauzak, segurazki, larumatean ikusiko ditugunak eta horrengo bastien ikusiko ditugunak, igual desberdina dira. Ze polita, ze bizirik. Horregatik ikuskizuna biziri dagoelako. Eta hori, eta baita ere musikaldetikan. Musikaldetikan, segun piano desberdina baldin, piano, deko, ez dakit, dekola bestia, ez dakit, teklatua, gaur eguna dakatelako arrarua, olako, ez dakit, eta oso polita da, base badaka, eta bakoitza digo. Eta batzutan, ohituta zaude, hemen momentu honetan ja konpas badago jarria, eta igual kasualidade zuzeneko historia hortan ez dago konpas hori dago, hau zer gertatu da, baina hori da, biziri dagoelako.
asko ari gara biz hitzari buruz, nik galdetu nahiko nizuk ere zure bizitzan, zuk zu dantzari izan zara, urte askoan, nola daramazu uste dut, 2009an utzi zeniola dantza egiteari okerrezpanago? Bueltatxo txikia egin zenuen, lehen urtean, dola bi urte. Aukeran 20 urten nolako zerbait egitea. Zuk esan dezun bezala, nire bizitza izen da beti dantza munduan, ni dantzaria naiz, eta usten de dantzaria hilgo naizela, porque dantzaria sentitzen naiz, bai? Baina, zuek esaten zuen bezala, bizitzak gauza aldaketa asko dazka. Eta bai, 2009an, aukera, ez dakit aukeran, esan nun, hemendikan aurreraka, ez dut igual ikuskizunen parte hartuko, baina bai, beste era batea jongo naiz, o taldean, ez dakit, atzetikan, da, horre, bere niesnekin zuzendariko historiak egiten, koreografo eta azken finean koreografoa, ez dakit, koreografo izena, baina bai, poliki-polikinaka sortzen dituzu gauzak, eta, zure erara sartzen dituzu, eta, beste mentalidad batekin juten naizela baina historietara. Ondo dago, pertsona bat ulertzen dula dantzarei ulertzen diozu, ez? Usten dut hori garrantzitua dela, eta, hortikan kostatu zitzaidan pila bat, kekoste. Niri beti niri gustatzen zait astena tokien egotia. Ni gaur emanaldi badakat, eta gustatuko litzai dantza egitea jutia, ez han kontrolatzeko. Azken finean da, nola kontrolatu behar duzu gauza pila, nola zaudeten dantzariak, nola da como historia. Eta esaten, dantzatzera juten naiz, dantzatzen dut, eta punto, egun bat hago behiago, erotxarra gogiko dut, eta punto, pelota ez dago behiago. Baina, usten dut beharrezko dela horrelako pertsona, atzien egotia, kanpotikan gauza desberdinak, ni beti desaten dena, kanpotikan gauzatxo bat ikusten da, eta borrotikan beste bat. Eta ikuskizunak, kanpotikan deia gauzatxo bat, baina barruan egoten den historia beste historia bat. Txiero desberdinak, hemen ezautzen dituz, eta da, eromena da, ez? Eta, nik uste entzuleari, ez dakit, pedagogia edo, baina, gauza batzuk azaltze aldera, batzutan gertatzen zaigu, ez, emanaldi batetik atera, eta esan, zoragarri, ze ondo aritu zareten. Eta artistarekin topatu, eta artistak berak esatea. Bai, guk ikaragarri sufritu dugu, ez gara eroso sentitu, ez zegoen kimikarik, lehengoan Xabi Zeberiorekin ere aritu ginen kimika horren inguruan, hori ere gerta daiteke, eta barruan beste emanaldi bat dago. Zure sensazioa desberdina dira, ez dute txalotu, porque beste herriatan, momentuan txalotu dute, hau izai gustatu ezer, porque ez dute txalotu, da historia desberdina dira, segizkin deten, da zu izan enteratu ze, bakoitzak, eta hori oso polita da, oso polita da historia hori. Xabi Paia aipatu dugu, baina, hasieratik kolaborazio ezberdinak egin izan dituz, Garbi Losada, Kike Santiago, idazle asko. Bai, azken finean, bere garaian, esan genunean, urroda bat nahi genula ematia, nahi jende profesionalarekin lanin behar genuen, hori bestela gure pausua ez ginen aurrera kaguten, eta, eta urte hauetan jente askokin lan indegu. Eta denekin eman digutena, importantia, bakoitzako bere historiak eman digute, eta bakoitzarekin lan gehiago inditugu, gutxiago, baina eman didaten, eta nire nik ikasteko, eta taldeari o konpainiari aldutasun bat sortzeko, eta profesional puntu hori lortzeko baita ere, goza bat izen da, bai zuzendera aldeatikan, bai musiko aldetikan, bai azken finean, zuek kontatu dezuen historia guztia, esaten dezu, zenba gauza eta ze jenderekin lan indegu, ze horre bat izen da. Gioia egin digu, Xabi bai, baina egin ditugu, dena, unai, jente pila bat egon da gukin lan iten, orduan hori azken finean eskertzekoa da, eta, beti izaten dena, talde potentea bat behar dezula, emaitzak nahiko onak ateratzeko. Ze polilla artisten arteko elkarrekintza. Bai, eta gero, hori, azken finean lan iten zu, idazle batekin, antzerkiko ez dakit zeinekin, musiko batekin, dantzari, historiak montatzen da, eta, emaitzak batzuk desberdina dira, gizuta horrela da. Baina oso kontentu eta oso posik eta lujo bat izen da niretzako pertsonalki horrelako jendiarekin lanitia. Bai. Zer ingo dugu, Jana? Karreko diogu hemen gure azken gonbidatu saltxero eta elektrikoaren galdera. Bueno, Edu, azaldu behar dizugu. Hemen aste batetik bestera. Beste sorpresa bat. Bueno, eta egon zai, gehiago izango dira. Astero eskatzen diogu aurreko asteko gonbidatuari.
dagokion gonbidatuari, aste hontakoari galdera bat egitea alegia. Datorren ostegunean gurekin izango duguna, ez dakit nori izango den oraindik, baina dakigunean Oianak esango dizu Edu, bidali guzu mesedez galdera bat honentzako. Eta horreko astean gurekin izan genuenak ere bidali dizu galderatxo bat, eta hau da sorpresa. Berare dantzaria da, beste estilo batzutan aritutakoa, baina, bueno, entzun galdera. Edu, kaixo. Bueno, ni askoa naiz, askoatxo Barrieta Laseras La Pulga, flamenkoko dantzaria. Eta, bueno, flamenkoan purismoa dela eta ez dela, ba, nire galdera da, ea zure lehenengo ikuskizunetan, ez, pizkat euskal dantzak eta dantza garaikedea fusionatzerakoan eta nahasterakoan eta gauzakoiek, ba, zelako harrera, zelako harrera auki zenuten lehenengo ikuskizunekin batez ere Euskal Herrian, baita ere purismoa dela eta ez dela. Hori alde batetik, hori lehenengo galdera. Zelako harrera dituzten ikuskizunak Euskal Herritik kanpo egiten dituzutenean, ea Euskal dantzak nola zelako harrera duten, eta azkenengo galdera... Venga, hau utziko dugu horre rekamaran. Ea nola ikusten duzu kulturaren eta batez ere dantzaren egoera gaur egun, eta pizka bat hori uste dut. Galdera bat baino gehiago, baina bueno. Eta hoiek dira nire galdera. Vale, eskertzen dizut pila. Bueno, askoaren 3 galderetan egingo duguna da baia pasa. Kultura eta dantzaren egoera nahi gabere zeharka aztertuko dugu gaur. Beraz, purismoarena hor danba eman du edo muro mandaria zen. Eman diate, baina eman zidaten bere garaian baita ere, horregatikan, orzea galdera aproposa izan da. Bere garaian, ia zein itzanean, oindala gauzak pixkat desberdintzen, olako kriston mogidak eukenitu oindala 23 urte. Kritikak nik esaten detenean, kritika konstruktiboak gero mintzat baldin badira ona dira, mintzak ikasteko, baina bere garaian zian oso kaina eman zidaten pila bat. Asko erabiltzen dugu hemen hater kontzeptua, ez? Gorrototik edo min egin nahitik egiten diren kritikak, ez? Batzuk zekiten zein itzan, olako batzuk hitz egiten dute jakin gabe, ez? Eta hori min asko egiten dizu. Oso geizki pasau nintzen, bere garaietan asko, porko oso sentikorra naiz, da gainera, geizki pasatzen nintzen, oain ja, gero urteak eman dit, beste poso txiki bat, eta ja desberdinak ikusten ditu gauzak. Baina eman zidaten asko. Gero konturatu naiz urtea pasata gero, hoiek lehen kritikoak o kritikatzen zutenak, oaintxe igual gauzak nahiko parezido, nahiko igual, ero hortik handi joaztela, beraz, oin konturatzen naiz, igual hain gezki ez genulain. Eta bizitzak buelta asko ematen ditu. Asko ematen ditu, eta oin konturatzen zea arrazoia, batzuk arrazoiak ematen diatela, baina, bai, eman zidaten asko, eta oso gezki pasau nintzen, baina, bigarren ja gaur. Bai, Euskal Herritik kanpo lan egitean, Euskal dantza edo nola... Euskal dantza beti daka, usten dut Euskal dantza daka bere... oso dantza bizuala da, oso indarrazkokoa, egiten ditugun, nire bintzate gustatzen zaien koreografia dira ikusleak ondo pasatzeko, beti kanpoan juten bagara musika aldetikan baita ere, beti juten gara oso alai eta ez dakit, bintzat esperientziak asko ditugu, eta harremanak eta konturatu geha, gure dantzak badakatela zerbait. Azken finean dantza unibertsala da, eta gu juten geha gure dantzekin, baina usten deten honeak agertatzen dana berdina, etortzen bada norbait, azken finean dantza eta iristen zaizu. Eta, kontatu, ez dakit, Manilan egon ginean, Manilan imaginatu, Euskal dantza ez dakitela Euskal Herrian dagoen, baina horre egon ginean, da azken finean, unibertsala nola dan, dantzak, eta gero ikusten badezu, igual, alaitasun gehiagorekin, o gutxiagorekin, gehiago iristen zaizu. Baina normalean, oso esperientziak oso politak ditugu hor kanpoan, eta
eta espero dut eukitia gehiago. Hori ziur, jakina. Begira, orain dela urte batzuetako elkarrizketa batean aipatu zenuen, mutil dantzarien arrobirik etzegoela, edo zu behintzat etzenuela topatu irakaskuntzan zen eraman urteetan. Bai, asko, eta oandikan ez dakita inbesterako, igual gauzak aldatzen ari dira pixka bat, baina kostatzen zait, niri pertsonalki, ondikan mutilak eta euskal dantzetan sartzea eta odantzan sartzea. Igual ikusten ditugu, igual ez dakit oain, ez dakit internet gehiago daude, baina nik esaten detena nire munduko kostatzen zaigu. Klasikoan, dantzan, eta ez dakit ondikan segitzen du betiko historia hori, que me imagino que segituko da, gero eta ez dakit, espero dut gero eta gutxiago, baina bai ondikan mantentzen da. Usten dute gaztientzako aukera pila badakatela, eta ni pertsonalki apostu egin behar dut erakartzeko jende, sobre todo mutiago dantze, gustoko aukitia dantza egitea, bentzaz hori da nere lana, ez? Eta bai ikusten dutela oandikan mutial falta, eta, bueno, ez dakit, ni beti animatzen den, nik esaten den, ni mutia nahi, da super ondo pasatzen den, eta azken finean, bai, ez dakit, bai, eta ondikan esaten badiazu, hola, ni klaseak ematen ditu klaseak, eta ikusten ditu da, ez dakit zenbat diferentzia da zen. Igual talde, 20 pertsonetako talde bat, 18 eskadira eta bimutil. Eta hori nabaritzen da, pena ematen dit, baina, bueno, ez dakit, buelta emango diogu, eta bestela, gauza ezberdinak ez joango da aldatzen. Jakina, baina kostatzen da. Eta gero, nik esaten eten, azken finean oso sakrifizio handiko ekintza bada, eta gustoko auki behar dezu. Nik bintzat umiei gusto hori, lortzen duten gustoko aukitea, eta hori lortzen badau, ja asko lortu dugu. Eta gero oso sakrifizio handikoa da, eta bakarkako lana da, gero taldean ikusten ditugu, baina bai bakarkako lan potentean behar dezu, eta zure fizikoa zaindu behar dezu, eta gero eta gehiago eskatzen digute teknikoki, eta, orduan, zaila da. Eta gero, zuek esaten dezuten bezala, ondikan dantza, ez dezu ikusten ni bezdiz, futbolista o pelotari, ez dezu ikusten dantzari bat, ez da jendientzako oso erakargarria, ez? Orduan, beti gaude, nire dut, ez dakit, Messi bat, ezetia, ez da zein ezetia, baina... Ez daulako hainbesteko mitomania. Mitomania, garo, dantzariak genok badakau. Mitomaniak ez, baina behintzat badakau zein gustokoak. Baina, karo, beste gaztientzako, karo, ze ikusten duten, ze ikusten duten, azken finean hori da, ez? Eta oso sale izan behar dezu, dantza... Jarraitze amorro bat izan. Baina, bueno, lan ingo dugu, hori lortzeko, eta berre, lortzen dugu. Bai, ziur baietz. 18 urte zenituenean uste dute epaimai batek, Pasaiko aurresku txapelketa batean, esan omen zizun sekulatzara dantzaria izango. Hola izan zan, Wow. Ni bera, etorri nintzen Bergaratik nator, ni Bergaran ikasi nun nire fandango tarinerinak, eta nire aurreskua, herriko aurreskua, azkene euskalkia, bere dantza dazka, eta ni etorri nintzen Pasaira, porque bere garaian txapelketetan ibiltzen ditzen fandango tarinina, baina aurrezku mailan ez nekin zer zan hori. Eta etorri nintzen ere aurrezkoarekin, honeaka Pasaira. Eta bai, ez dakit bere garaian txapelketa zean jenden pila bat egoten ginean, pila bat oain gero eta gutxio, baina bai, igual 50 pertsona batarako nun 40, porque igual atarako, eta etorri zitzaian tipua esan izan horrela segitzen, Suiza ez, eta... Hola, Bai, hola izan zian. Lasai, beha. Bai, igual izan, ez dakit, bere karaini, holako kakaume bat, urtekin, Bergaratik natorrez nekin zer zan mundu hori, eta gero bueltak ematen, da zan, berai ez galdetu nun, ze behar da dantzari on bat, ero hau irabazteko. Bueno, hau, neurri, Bueno, orduan nire erronka izan zan, lortzea. Eta gerora topatu zea pertsona honekin? Bai, baina ez dakit. Azken finan gero, bai. Zu gogoratzen duzu, berak akaso zu ez. Zezan zidan, da nire ingurukoak ezautzen dute, eta bai. Eta bueno, hor dago.
Eta hori anekdota hor gelditu zan da, esan, bueno, beira, azken finean, bueno, denporak ematen dizulako. Claro, buelta, ez? Buelta asko eta bizitzak buelta asko ematen dizulako. Baina bai, hori anekdota bere garaian. Eta zure ustez dantzarion batek zer behar du? Dantzari hobe, niretako pasioa. Pasioki behar dezu, gustoko auki behar dezu. Behintzat, iten dezun gauza, gustokoarekin, gustora, sentitzea zu behintzat. Eta gero azken fina, segun zein behar dezu, izen behar dezu, teknika aldetikan, ez dakiz zer, baina bai, niretako hori importantia da. Osea, pasio egitea, o gustoko gauza bat egitea, eta hortikan gauza asko dakazu irabaziak. Eta gero, moldatu beharko dezu, zerbait, zer nahi dezu, honekin moldatu behar dezu, hau beste estetikoki ez dakiz zer. Baina, behintzat, gustokoa eta gero, bakoitza daka bere desberniak, zu dakazu ez dakiz barrutikan ni baino gehiago, eta igual landu behar dugu. Baina, bai, niretako, gogo asko, porque oso... Esan, oso, gustokoa da dakazu, baina segun ze mailetan nahi zuen iristea, hor lan asko behar dezu. Eta, baina, nik guainen izango izut gustora nagoela. Bere garaian ez nekin lako zein behar nun nire bizitzarekin, eta azken fina, ni beste anekdoa bat, niri amari izan nion, behira ama, ni hortaz bizi nahi dut. Karo, eta 18 urtekin hortan bizi behar dut, eta Euskadiko txapelketan ibiltzen zea, baina hori da nire erronka hortaz bizi nahi dut. Eta hortikan, eta hori izan erronka, biziero bentsat, eta nire gustoko, banekin hori klarunekan, garbinekan, hori zala nire historia. Orduan nire bidea, bai. Baina, klaro, bere garaian esan, hortaz bizi behar dezu, dantzan, oin igual, dantza igual zerbait gehiago. Baina bere garaian, ni oso ja, zarra naizelako, nabaritzen da, eta hori izan. Eta, poliki, hemendikan, gero, txapelketa ez dakize, klasiak ez dakiz, hartu ez dakiz, poliki, bidere txo bat irekitzen da. Zuri ere galdetu zizuen, eta zer gehiago, hor bazan emanaldi bat, Xabier Lizaso, German Ormazabal piano joleak, eta Andoni Gainak elkarrekin egin zutena, denek topatu zutelako bizitzan momenturen batean galdera hori. Ez nik piano jole izan nahi dut, nik idazle edo bertsoleria. Eta zer gehiago? Zuri ere egingo zizuen galdera hori. Zer gehiago? Ez dakit. Ez baina galdetuko zizuela, alegia, dantza nahikoa espalitz bezala. Galdetuko zizuen askotan. Bai, dantza ikasiko, dantza izan nahi duzu? Batzundako dantza ez da. Hori da historia. Ezka, niretzako, nire bizimodu bada, niretako hori da. Orduan, jendiak ez du ikusten, niretako dantza, ni dantzaria naiz, dantzaria ez da. Badirudi beste zerbaitek behar duela hori. Dantzaria ez, gero, arkitektua, bale. Orduan bai. Ez hori da, zerbait berdin zait, baina dantzaria ez da, olako ondikane gure sozialidadean, dantzaria izatia ez da, igual horra gertzen bat, baina ez da, baina, azken finean nik esatena poliki-polikineka hor zaude, eta, soinu asko atera gabe, eta hor zaude, eta poliki-polikineka, baina hori da. Hori lortzen badu buelta ematia jendiari dantzaria zea, ez berdina izango da. Baina dantzariak egon badaude, eta ziur, gustatuko zaiela jakitea, nola egiten duzun dantzarien aukeraketa? Aber, probak egiten dira, edo beste modu batera iristen zaren dantzarien gana? Bai, azkenengo, haintxe aldaketa bat eduki dugu, konpainian da, jende berria sartu da, jende gaztia eta ilusioarekin da hori izaten nire horrekin nahiko, gero ja landuko dugu, teknika eta hori landuko da. Oin casting bat, bere garaian jarri genuen casting bat, baina izen zen desastre bat. Esan agertu ezer. Bai, Ez dakit, sare sozialetan, karo, gu oso zarragea eta igual bere garaian hain sare sozialak kriston indarra dakate. Baina lehenko garaian ez da jarri genuen, egin genuen casting bat, egan lurako jendia. Esan apuntatu inorra, orduan gelditu ginen, ze desastre, ez geha inor hemen mundu ontan. Eta, ja urtea pasata gero, eta urten esan genuen, ja normalian, ikusten baditut pertsona batzuk hor jute naiz de berangana, eta nire albotan ezagun inorrola eta esan genuen casting bat jarriko dugu, aurten casting bat jarriko, eta apuntatu dira 15 pertsona. Bai. Eta casting txiki bat egin dugu, azken finean
bueno, bakoitza zuko intxe, niretako kastin bada, azkenean zuekin hemen kastin batean nago. Beraz, bueno, a ber, ze dantza mote egiten dezun, azken fin esan euskal dantzako, nire dut dantzari bat, azken fin moldatu dezakegula, eta gainera ikuskizunak ez dira guk egiten dut ikuskizuna, bakoitza bere, bai? Beraz, bueno, bakoitza dantzatzen zuen bere estilora, eta gero ni proposaten nun, como 8 denporako movimentu batzuk, a ber, nondik zigoazten. Eta hori zen gure kastina, eta hortik 3-4 pertsona hartu nun. Beraz, oso bueno, ondo. Oindala urte asko konparatuak, kriston diferentzia. Zorionak, aukeran berri hori lorturikoagatik. Bai. Bueno, poliki ari gara, arratsaleko 6etara hurbiltzen eta laiztera agurtu beharko dugu Edu Muromendiaraz. Ari gara entzuten Aberri Ilunaren poema Xabier Leteren kantu erraldoi hau eta badu beste bat zai gaurko saioa agurtzeko biharko egunez 10 urte beteko direlako Letek utzi gintuela eta euskararen nazioarteko eguna den honetan esango nuke Xabier Lete izan dela gure hizkuntzari eta hizkuntzaren edapenari esparru askotan ekarpen ikaragarria egin dion gizona. Beraz, harentzat ere gure azkeneko minutuak izango ditugu eta bihar erariko gara noski Leteren inguruan, baina Edu Muromendiaraz agurtu horretik azken galdera egin behar dizugu. Hau ohiko xamarra da, badakigu bizitzaren erakuste prozesu hontan, egite prozesuan ari zaretela dagoeneko, emanaldiak eskaintzen ari zaretela, izango da, kastin honetan sortu diren dantzari berriak bezala, proiektu berririk buruan, eta izango duzu zerbait esku artean. Bai, zuk esan dezun bezala, oso gogotsu nago gauza berriak egiteko. Aurten izen da denentzako urte oso arrarua, datorren urtean pixkat aldatzen diran gauzak, asmoa da datorren urteko ikan bizitzarekin segitzea, baina urrengo urtean 2022an aukerenek 25 urte egiten du. Beraz, ospatu behar dugu, esaten dana, baita. Zaki ze gertatuko da, zaki bertan bera, baina zerbait berezia behar dutela. Eta ez nahi, aukeran 20 urteko ikuskizuna egitea, baizik eta ikuskizun potente bat egitea. Eta hori da gure erronka 2022korako. Datorren urtean espero dugu, emanaldikin segitzea, baina gogoa daka berreskuratzeko zenbait ikuskizun bat hor dakatela buruan, lehen indako ikuskizun bat berriz ere, porque usten dut gure tako izen zela puntu inflexion bat eta urte asko pasatu direla, eta hori nahi dut datorren urtean antaratzea, eta hurrengorako bai ikuskizun berri bat, eta hor, jende, dantzari aparte, jende alkartzen izen jente potentearekin gauza berri bat egiteko eta gauza desberdinak egiteko. Zeona, ilusio eskatzen die dantzariei, baina Edu Muromendiarazek badu ilusioa berarekin. Bai, oso geizki pasatu naiz pertsonalki, porque denentzako egoera oso zaila izen da, eta niretako baitere, eta oantxe azkenengo bolada hontan bueltak ematen ari niz buruari, eta ez zuk esan didazuna, nahiko etorkizune begira igual ikusten dutela oso negatiboa nahiz gainera. Ikusten dut, digo, segitu behar dut bideo hortatik, eta ematen dit indar gehiago segitzeko. Eutxi, indar horri eta eskerrik asko gaur, bigarren kafera etortzeagatik. Eta konbidatu ni pastak ekarriko ditu. Bueno. Itza hartuta. Esan dezu, zutzako aukastin batzela, gaindituta. Bai. Eskerrik asko. Eta guk agurtzeko, aipatu bezala, Leterekin agurtuko dugu. Gaurko saioa, negua hortxe dugu ateioka, baina negu hori ere ilusioz eta pasioz heldu nahiko dugu. Loratuko da gure bizitza negu hontan, 2020 agurtzeko negu hontan, eta Oiana Maritorenari ere agor esan bara dugu ostegunera arte. Datorren ostegunera arte. Eduri eskatuko digu galderatxo hori datorren asteko gonbidatuarentzat, astean zehar. Goiori gu bihar saio berezia. Oso berezia. Twitchen atope izango gara, eduki mordoa daukago. Twitch maratoi antolatu du 3000 tweets egitasmoak, baina uste dut gure saioa ere 2 orduko maratoi bat izango dela, Nik ez dakit. Nola egingo dugun? Denborarekin zer, baina bixi. Twitchen dena da, bixi. Beti esaten dugu hau nahiko kazetaritza geldoaren edo motelaren edo lasaiaren saioa badela, eta denbora zaritzen garela, baina bihar uste dut ez dugula inbeste denborarik izango gozetarako, eta gaur ere etzaigu biharregian.
kafe hartuko dut. Saioa aguantatzeko. Ez. Igual ordun errevoluzioak pasago zaizkigu. Eta gaur ere astirik ez dugu dagoeneko, gainean ditugu lankideak ariani heltzeko, beraz hor bigarren kafearen bestaldan izan zareten hoi, besarkada estua, bihar ostirala plazar baduzu, hemen izango gara arratsaldeko 4:00 aurrera oraindik geratzen zaio zatitxoa, Xabier Leteren neguaren zai kantu honi. Izan ondo, aio. Agur. Arnas gabe ibiltzeak arratsaldeko argi betera zentzudenak umiltzeak atsedenezko loa baitakar behin betirako hiltzeak arratsaldeko argi betera zentzudenak umiltzeak atsedenezko loa baitakar behin betirako hiltzeak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.